Nik kanpinen da, pertsonalki. Zerbait buia edo? Pixka da, gaur egun manifa hori ez da izan. Manifestazio. Dexenteko buia. Aparrak, izto zahatea. Zabe ginela, Ebrotik Pirinioetara askatasun artea. Herri libre izan ginen Nafarroako erresuma, gure ikurriña zen. Eta zer nahiago topari gisa, edalontzia edo jira? Edalontzia gehiago erabiltzen dugu. Eta edalontziotan zer nahiago, kalimotxa edo kaina? Kaina. 1512 Amaior gazteluko bat. Bueno, venga odeia deskantxoan azkenik, ez modu zarengo kidea. Herri libre izan ginen Nafarroako erresuma, gure ikurriña zen arrano beltza. Adarjolea, baina ez edo zein motatako adarjolea, ez? Ez, ni berez albokarian naiz. Nafarroako erresuma, Nafarroako. Bukatzen zuten bat. Aplikatlo, berdin da. Gauze. Eta listo zer dutan izan zen. Hori, lize urtan izan zen? Gau zuen, Justo arte, bai. Bai. Eta Gaur egun badak berri honetan desioa. itxazen modu, zerreixa, zaila. Eretzan nahiko erretxaz, txikitatik ibili izan nahi zola mendian eta eretzan nahiko erretxa, baino ikusi da jendea ira behar zana. Jendea zegoen etxera ura landa eta lasai, bueno, kanpinen dara, edo ez, zozer gari zelo tarteko. Danetik ez, bi uste danetik. Danak. Ez durri, zate. Zozerak. Gara. Eta gaur, ze modu, zehernatu zarete ongi, ez? Lokaztuak, guztiak, more honez eguraldi honek ikusita. Esnatu balde. Imore honez da, imore honez. Ebaldi honein da. Bai. Asko laguntza. Gure ikurriña zen arrano beltza.